Kaixo, ni Zakel Mari naiz, askotiarra, eta 2015ko Andramasek nola izen dizen erakutziko iztet. Hemen dauko programien. Andramai giru azteko, 8 martitxeko isueri izen genuen. Xabier Zagartzasun oraimenez anaitasuna behazain izen zan. Gure mutilek bat eta bi galdu zeben, baina horrek ez isoen Andramasidako pozak kendu. Ai! Amalaue, oinazte hemen movimentue. Jokin ormaetxea juvenilien karrerekin hasiko gea. Udaletxeko pleno aretun gaude, Luis Arregi ispixun omenaldi zen. Omenaldi hortan pusketa hundi batean, tokatzen zakola bere familizei eta batiz bat bere Andrei. Zorionak bikote begonda izuela, zei indarrak ematen zuten oitzetik gure jainku lan hautan aurrean, gubeti eskertzeko dela eta txalo bat, mesedez. Garai baten, seme alabak hasi, ezin eta jolasteko denbora gutxi hartu nuen. Eta nire emazteak oraindik sarritan egon behar izaten du nire zain. Beraien sakrifiziorik gabe ezingo nuen voluntario lanik egin. Baina gaur, lotza alde batera utzita, nahiko nuke nik orain sentitzen dudan poza eta arrotasun funtzua beraiek ere izatea. Eskerrik asko.
egiteko omenaldixe. Eskerrik asko. Hemen gaude amabixe jozai, txupinazua hitzeko. Aber, txafairu ez zuzen jotean. Gora zoiti eta ondo pasau, Andre Moisek! ekitaldi danak erakutziko dituzte. Ondo zabaldu behisek.
Hemen datozte atzetik lehelenak. Trabatik alden berko dugu? Otxure zarra omen da, musikuk alkatine etxea lorak ematea jutia. Gaurkoa eta betikoa, askoitiko kantoak atzu zantzun bezala. Eskerrik asko.
Pasua bezala Iruñek badu airea Gasteizek lurra Iruñek badu airea Eta Gasteizek lurra Alto de pose, de banalidad y de clichés, de repartidores de carne, de revolucionarios. Tú tienes un póster de Lenin bien, yo he subido a... Gaur amasei, beharra aukeu. Gaur edultzan ere guin ez hau naiz, eta txalkorreko txistula segin animau, beharra! Domine Deus,
seisu astu umea izan zinela eta guraso maiteak beti alboan dituzuna. Venga, azken, rápido, Emma! Musikikin zen da, bai? Eskuin esker! Eskuin nahi! Altza bota hori! Erdizkatai, dobla eta iru! Hau, separau! Salvao, punta bastante. Eta bat. Atzea. Erat. Ati iru campo. Tabat. vueltas ahí, ahora Gatozen ba, izolariei atxede pixka bat emanez, harri
jasotzailearekin. Hirura jarriko ditugu lanean, baino eta bizi, Iñaki eta Josu handia hor da, Aixa Garrido. Herrira, argiak iratu, sartu gorputzean, kolpe bat eta berdin du. Hori dena, 12 segundos. Kilozerriko zama, eta kaineko iruretan zama gehi irudiako duena. Eta oraitxe, ara. Hasi dira, txapelketa dirudi hau, bizi orain. Horra Azpeitiarra erdibitzen egurra, bota du, minutu bat eta 18. Harri jasotzaileek 125 harri. Hoi minutu bat eta 3 segundu. Neki aurreneko Augustak. Azkena izmendi du, horrek esan nahi du txikia berri lanean hasteko moduan dela. Bota du Mikelek, lau jasoaldi bukatzeko. Bota du bestea bat Juanatxok, bat Guztak. Egan Andreo, segundu bateren aldea. Txikia lagorrena, Dotore, herritarren aurrean. Kuina moduko bat ingo dio egurrari. Horre hankalekoa sartuko du, Buenatxo bigarrenak eskutan duena. Eta poliki altura irabazten. Hartzea roina jarri ditu dagoeneko. Falta ere. Eta bota du horrena, aurreneko 3 minutu behar izan ditu. Bukatuko da. Bota du bigarrena. Bueno, falta oina lurra jartzeko. Ez dakit niebe zerdikoa. Bigarren jasoaldia de bai, hirurak, bigarren jasoaldia hartuta, plazaren. Jon, Unanoe, Buenatxo, hirugarrena, hirurak dituzu edo. Bata besteren aldamenean, 100 kiloko bola hartuta. Eskerrik asko da hiruroi. Agur berezi honengatik, bola utzi du. Horreztiako mutilak, Zarauztarrak ere bai, eta bertako semeak oraindik ere, beste jasoaldi bat eginez. Esan barko digu zein dono. Ara, beste aulki txiki batzuk. Eta hau da, Jose Mari Esnaola, artista Zegamarra. Hemen aritu diren.
옳지, 버려요, 예. 어레야, 저거, 저.
deula Korpus barrua sentitzen dut odola berotzen ari dela Ordua llegatuz, buskatuz sentitzen naizela Baina nola ere, korputza sin kontrolatuz atako bai dugu azkeneko idiproak eta saribanak etie. Eta honekin bukaude Oandra Masetako laburpena. Asko gustoko zizten, ezta? Bueno haupa Askotxi eta haupa Andra Masek. Aio, matxo potolo badanoi!